Gaurko manifestazio honetan Bosteritan Misericordia etxetik aterako gara eta Udaletxe plazan bukatuko dugu. Iruñeko kaleetan oihartzuna eduki dezan gatazka honek, 4500 langile baino gehiago biltzaituen gatazka da. Gehiengoak emakumeak, lehen esaten nuen bezala, prekarizatuak, besteak beste emakume direlako eta besteak beste baita ere zaintza lanetan ari direlako. Orduan, opresio hauek salatzen ari gara mobilizazio ziklo hauek hasi genituenetik eta ikusten dugu dauden erreakzioak patronalen aldetik direla euren onura ekonomikoak mantentzen jarraitzea langileen eta egoiliarren eskubideen gainetik. Horregatik, borroka honek jarraituko du, borroka hau feminista da, borroka hau soziala da, denok interpelatzen gaitu eta horregatik denok egin dugu deialdia gaurko manifestazioan kaleak hartzeko eta datozen mobilizazioetan baita ere parte hartzeko. Gaur bosgarren eguna da, ziklo hau izten dugu, astebeteko zikloa izan da, bost egun greban jarraian egin ditugu erresidentzien sektorean Nafarroan. Lehenengo aldia da, bost egun jarraian egite ditugula, eta bost eguneko autua egin dugu langileriak, sektoreko langilek, gehiengoa emakumeak direnak, esan digutelako, haserre daudela, inoiz baino haserreago daudela, urte eta piko, laizter bi urte izango dira hitzarmena negoziatzen hasi ginenetik, eta ez delako aurrera pausorik egon, ez patronaren aldetik, eta ez da Nafar gobernuaren aldetik ere. Horregatik, egin dugun mobilizazio ziklo hau, orain arte izan da tonua altuen igo dugunena, baina ikusten dugu aurrera pausorik ez baldin badago, haien aldetik jarraituko dugula mobilizazio ziklo hauekin. Orduan, fase hau izten dugu, balorazioa oraingoz eta provisionalki egiten dugu, una positiboa da, jendea badago egiten dugun mobilizazio bakoitzean, greba eskubidea urratuta daukagula, badakigu hemen ehuneko zerbitzu minimoak inposatzen jarraitzaitu Nafar gobernuak, traslazioa hori da, emakume langileak ezin dutela euren greba eskubidea aurrera eraman. Horregatik salatzen dugu baita ere, ez bakarrik Nafar gobernuaren postura negoziazionetan, baizik eta mantentzea ehuneko zerbitzu minimo hauek. Horregatik, baita ere, honekin, salaketa honekin ere aurrera egingo dugu. Iruditzen zaigulako kondizioak duintzeko, ezinbestekoa dela baita ere, greba eskubidea bermatuta edukitzea.